Pam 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 pararam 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 pam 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 pararam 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 pararam. Kaixo lagunok ongi etorri Lasto Txapelen kanalera. Ni Lasto Txapel naiz eta oraingo benetan epikoa den bataila bat jokatzera goaz. Kasu honetan izango da Erastunen jaunako azken bataila Mordoren kontra Atebeltzean Lurerdiko bataila erabakaigarriena. Eta horretarako jarritu alde batetik Rohan eta Gondor izango litzateke Imperioa eta Rohan izango litzateke Bretonia, eta gu izango gara Elfo Silvanoak, eta gure generala izango da Legolas, eta gero Arrano handia azken momentuan erabiltzeko. Horretaz aparte gure txaiak izango dira orkoak, eta Atebeltzeko orko guztiak ere ez dira orko beltzak izango, baina izango dira orkoak, gerlari orkoak, orko handiak eta orko beltzak. Orkoen apartez bataila honetan Runeko gerlariak parte hartu egin zuten, eta Runeko gerlariak ekialdean kokatuta dauden gizonak dira, eta horiek nortzuk diren egiteko erabili ditut Kaosaren gerlari batzuk alabardarekin. Izan ere Runeko gerlariak dira Sauronen gerlaririk profesionalenak nolabait esateko. Astera goaz. Iotera bat bakarrik dago, eta tropak hasi dira mugitzen aurrerantza, eta gu ere lagunduko diogu aurrerantza. Eta arranoak hori asko momentuan eraliko ditugu. Mapa asko gustatzen zait, ez dakizu nontzat, nire Erastunen jauna iruditzen zait fantasiasko mundurik eta liburu sagarik onena, eta hau zegoela jakinda bideo bat egin behar nuen. Gustatuko litzaidake bataila hau liburuaren modukoa izateko bateratzea Halflinak, Warhammerren dauden Halflinak eta Erastunen jauna Hobbitak. Eta hori guztia gustatuko litzaidake. Eta horrela egin aldugu Pipiren esena mitikoa. Gure errei ez dio jarri gezi berezi hori, baina horra doz orkoak, gure distantzia erabiliko dugu arma moduan. Infanteria batera doa, eta euren salduna joan dira aurrerago, eta joango ere korrika, eta ikusiko dugu nolako bataila ateratzen zaigu. Bidaliko ditu horrantza momentu honetan, pizkanaka joateko jarriko gara
Zuek, ona. Hora, hasi dira ja rojanekoak euren erasoa prestatzen. Eta gu basiko gara tiro. Legolas mungaren aldetik. Bitartean hemen doaz borrokara mendebaldeko gizonak, Rohan eta Gondor. Eta bataila hau gertatzen ari den momentuan Ipotzen herrialdean, hau da Ereborren, beste bataila bat gertatzen ari da lakuko gizonen eta mendi lainotxuetako orkoen artean. Hemen gertatzen da esena bat esaten diola Jimmy Legolasi ez luke nahiko izan batailo honetin beharrasako gehienak. Bueno, izatez, bi elfo gehiago bentsat daude. Eiadan eta Elrohir, Elzonen seme bikiak. Baina, bueno, ero ere egon galtzeko de Pipin. Ez que gainera Pipin ere ingo du, bueno, spoiler bat. Pipin hiltzen du trollen jefea. Nahi gabe gainera izaten da. Baina, bueno, bere gauzak ere egiten ditu. Merrinek errege azte zituenean, el rei brujo erdaraz. Zirengo dugu orkoiei hiltzea garrantzitsua delako. Ikusten dugu zalditza bat horrek egiten. Eta flangutik edaziko egunez. Osea, begira nolako zuntxiketa egin duen. Bueno, es que Legolas ere Legolas. Reina Rana beto gona. Supa. Arantxa. Lanoa da ikusi. Argazki bat. Antza, horrozen la familia. Dute. Hor daude gure arranoa. Reina bi egiten. Tiro egin horra. Modu zinera bat dugun. Gain kanpora hortik. Bueno. Vas esku, zaitu bat zara, txarra esara izango. Jongo zarete. Kontra. Bueno, izatez bataia hau, Frodo, Frodo. Eraztun bakarra dira botako ez balu. Bagian galdu ingo zuten. Pero bueno, azkenean jokaldia ondo batean zitzaien, eta beraz
irabazi egin zuten, esan nahi dut. Hori gertatu ez badi, ziurazki Sauronek irabaziko luke. Eta ere gustatuko letzai dake Halflinak adatzen dituzte beste bataila gogoangarri bat. Kasu honetan I stand ready. Nola izango ditzateke? As you say. Bai, komarkako bataila Halflinak eta gizonen kontra. Baina, bueno, hori beste gauza bat izango da, emango digo batailari amaiera. Gutxigatik irabazi du, baina irabazi egin dugu. Dengoezen apuru bat emaitzak ikustera. Bueno. Min nahiko egin dugu, gure Legolas 28 egin ditu, nahi gutxi gara bere izan dire maitza nahiko potenteak nik uste, eta hau izan da ate beltzaren eta lur erdiko azken batailaren emaitza. Espero dut gustatu izana, eta hurrengoan gehiago. Agur lagunok.